honetan bigarren ariketa. Lori poligonaren marrazkia osatu, simetria radiala. Radiala, puntu bakarra, orduan hau, hainbat aldiz, egin behar dugu. Orduan, kasu honetan, zelan eramango dut puntu hau ona? Ezin dut perpendikularren bidez eraman, ez? Zer egingo dut? Konpasa erabiliko dut. Zirkularra denez, konpasa. Kasu honetan, zuzen bat denean, perpendikularki. Bai? Perpendikularraren ikurra hau da. Ja jakin dezazuen? Vale? Bai. Baina, hemen radiala denez, zer egingo dugu? Aprobetxatu gure konpasa. Orduan, nahi dut puntu hau, beste leku guztietara eraman, ez? Orduan, zer egingo dut? Horrelako bat, zirkunferentzia bat, eta orain nahi dut, hau, beste aldera eraman, ez? Orduan zer egingo dut, lehen egin dugun bezala, konpasa erabili, nahi dut, hau, beste aldera eraman, ez? Orduan, neurri hau, beste aldera eramango dut. Eta ja badaukator bilatuta. Eta ja egingo ditugu guztiak, ez? Praktikoak izango gara. Neurri hau leku guztietan delako berdina, ez? Hemen eta beste aldean ere, bai? Bale, puntu hori ja kokatu dugu guztietan. Orain, zer nahi dugu piko hau egin, ez? Bale, orduan egingo dugu beste zirkunferentzia bat erabiliko dugu. Edo neurri hau, zer egin dezaket? Zirkunferentzia oso bat, edo neurri hau lerroetara, eraman. Zirkunferentzia egin dezakezu, Baina, nahi baduzue, bakarrik lerrotxo. Ez? Neurri hori. Eramaten ari naiz. Ez? Bai, ulertzen da. Neurri hau guztietan da berdina. Ez? Bai. Orduan, orain ja, hainbat puntutxu dituzuenean ja, joan lotzen, bestela ez duzue figura ikusten. Orduan, zer egin nahi dugu orain? Hau honekin lotu, hemen, ez? Venga, hemen egingo dut. Tamen ez dago ezer. Vale. Gure izarra hau eginda. Arku hau egingo dut. Hau non da, erdian. Bale, igual orduan zuzen hau egingo dut, baina oso suabe. Ez? Kurritzen zait, egingo dela oso suabe. Zirkunferentzia hori jartzeko, ez? Igual banaka egingo dugu, ez bestela igual despistatzen zarete. Erdia, venga. Erdia aurkitu nahi dut, edo neurria eraman. Bai, neurria erdira. Bai. Eta orduan, egingo dudana da, kanpoko arku hau, kopiatu. Orduan, kanpoko arkua, egingo dut. Vale, orduan, hori ja eginda. Nahi dugula fuerteago egin, bat aldiz, edo lehen esan dudana, ireki, apurtxu bat, loditu arte. Bale, orain, txikitsu hau. Txikitsua denez, egin dezakete lehengo trukoa. Autolestu. Oso txikia dalako. Txikitsua da, badakit. Bueno. Orduan, neurri hau ona. Inklinatu ondo. Igual gehiagi itxi dut. Apurtxua, ez da beharen beste. Ez dago eroso. Zuek erabaki bez dago eroso. Bale, gutxiago. Eta inklinatzen dut. Eta badaukator.
Hori eginda. Akaro, igual erdia beharko nuke hau eramateko? Ba, bueno, behar dituzuen zuzen laguntzaileak. Hor duzuela bat? Behar duzuela bat? Honen berdina egiteko? Pues egiten duzuen. Eta horren puntu hau nahi dut ona eraman, ez? Pues konpasarekin berriro. Hau ja jartzen dut ondo berriro. Vale, hor, egongo da gure puntu hau. Hau izango da. Eta gero hau, ze izango da? Pues igual da zirkunferentzia bat, ez? Konprobatu. Bai, bada. Orduan, egingo dut ondo. Altxatzen bazaizue, sartu azpian paperak. Vale? Txistatzean konpasarekin ez baduzue lortzen ondo, orain niri gertatu zaidan bezala, ba paperak sartu. Bai? Gertatzen zaite, Bai? Vale, ba berriro, ondo zistatu eta ondo inklinatu. Vale, eta orduan orain falta zaigu piko hau bakarrik, hiruki hori. Vale, pues horrela egin dezakegu dana, bai? Hori suabe egingo dut. Vale, eta orain nola hiruki horiek egiten. Vale, eta egingo dut hau txikia denez. Berriro hartatzen zait, ez dut ondo zistatu. Listo, ¿es? Es preciso tu gato. Que falta, dirá.